historia itea. Hau Malkaskoko zeak eta, igual behiratu beharko dut, Mariaratz eta Lamiak buruz da, eta Sosomikote. Zebilen Sosomikote, hor bueltaka, hor dizin, eta Mariaratz aldea junzan, eta bazter guztia behiratzen ari zen. Eta non eta Lami bat ikusi zuen errekan, kriston politien neskea beak ikusita, hankak, atako hankak gorde egin zituen. Neska Sosomikote, Lamia Sosomikote ikusita, pentsau zuen tipo galanta zala. Bereziki, lepoan zeuken hartzaren bustana lotuta. Sosomikote beak ikusi zuen Lami eta neska politien zalare bai, pentsau zuen, eta bere kapela ondo jantzita eta bere ibili tentepotenterekin junzan Lamiarena. Baina bereziki eskuan zeukela urrezko horratza eta pentsatzen ze balio zeuken horratz hori. Lamiak beak Sosomikote ikusita txoratuta geratu zen, beakin. Sosomikote egun batzuk ibilizan, hor ingurun ikusi Lamiak egun bat jun bestea etorri, eta hola enterau zan, Lamiak ziela umek bezala. Itzeiten zuelare bai umek bezala. Hola haragiai txitxi esaten zioten, arrautzai koko eta esneari nene. Bereziki esnea, importantea zen, zeatik beha kontura usan, esnea edan da moskortu iten ziela. Hola, horrengo egunean, junzan, esnekin, eman zion Lamiai eta Lamia moskortu inzan. Eta hola aprobetxau zuen Sosomikotea, urrezko horratza lapurtzeko. Eta Lamia moskortuta zegolako, esan bate enterau. Eta besti bat abesten egon zan. Gogatzen nahi zen, segundo bat, memoria. Sosomikote ordizin. Asti ta sorgin. Gazta ta gatza. Sosomikote ipurdi latza. Bueno, eta azkena da nola Sosomikote lapurtu zuen denbora hemen ordizin. Bueno, Sosomikote egunez egune potente-potenteago ibiltzen zen ordiziatik. Eta batez ere hori bere bustana eta urrezko horrazi jantziz. Eta herriko jendea harrituta zegoen beraren itxuraz eta hitz jariotasunez. Baina Sosomikote gauzalea zen eta garrabazara zaretea asko gustatzen zitzaion. Eta gau batean, udaletxeko teilatuan igo zen eta erlojua orduak aldatu zuen, aldrebez ipini zuen zenbakiak eta horratxak ere, dena desordenatuta. Eta lizakoak ere. Eta orduan herriko oreka bukatu zen. Eta jendea ez dakite nola jaitsi, trenek ez ekiten noiz ibiltzen, noiz etorri edo noiz joan, langileak ez ekiten noiz lanera joan, eta bueno. Eta hori gertatu zen, ordiziako erlojulariek konpondu zuen arte erlojua. Jendearen artean, batzuek pentsatzen zuten Sosomikotea herritik ihes egin, alde egin zuen, baina beste batzuek pentsatzen zuten lapurkeriak eta kalamitateak, herriko kalamitateak egun hortan egin pasatu zuenak, berak egin zuela. Eta denok nahi nuen harrapatzen eta jipoi eder bat eman. Eta urtean behin,
kaldereroak etortzen ziren Ordiziara. Eta haiek, bai hemen baian, Sosomikotea ikusi ikusi zuten. Eta haiei ere lapikoak eta gauzak lapurtu zioten. Hau da.